Galdetu zarete noizbait zergaitik dugun jaiotzaren tradizioa? Tradizio hau Asisko Frantziskori zor diogula diote. Grezian Italian dagoen ermita batean 1923 urtean. Hasieran jaiotza biziduna zen, animaliekin eta pertsonekin. Ondoren, figurak osatutako jaiotzak sortzen hasi ziren. ¿Nola heldu da gurera? Carlos III, rey de España, la llevó a España y se empezó a reproducir en pequeñas figuras. Cuando los conquistadores vinieron a América, vinieron con los franciscanos y obviamente ellos traían sus tradiciones, entre las tradiciones trajeron el pesebre. Zergatik da guretzaten garrantzitsua jaiotza? Católicos y en la religión nuestra el pesebre y el niño Jesús. Y Jesús es una parte importantísima dentro de toda la cultura nuestra. Jesus, aurra berriro jaioko da, baina bera benetan gure bihotzetan jaiotzen da. Dio batera mundu argitu dezagun Jesus aurraren argiarekin.